Abuztu honetan bertan, berrirore EH Bilduk ardura eskatu zion EAJari eta obra hasi aurretik Lantxarte Bizirik elkarteak aurkeztutako errekurtsoari erantzutea. Entzunak izateko fede gutxi genuen eta horrela izan da. Obra hau ez da bizilagunekin eta alderdiekin adostu. Laborategiko herritarren parte hartzearekin inposatu da, 41 baiezko botorekin egin ahal izateko. Lantxarte Bizirikek dioenez, ustez legez kanpokoa dela dirudi, aporen aurkakoa izan daitekelako. Eragin handia du ingurumenean berangoko erdiguneko naturagune batean, eta epaile batek hala erabakiko balu, zaila eta traumatikoa izango litzateke atzera egitea. Proiektua aurkeztu zitzaigun lehenengo egunetik, urgentziaz onartua izateko, EH Bildu aurka azaldu zen. EAJari ben eta berriz eskatu herritarrei obraren berri eman ziezaiela eta bere benetako iritzia jaso zezala. Hori ez du bete EAJak. Aurten bertan EH Bilduk eta Elkarrekinek mozioak aurkeztu dituzte. EH Bildurena esen onartu EAJaren esesko botoekin. Eta Elkarrekinek aurkeztutako mozioa EAJaren eta PPren esesko botoekin. Bi mozioetan, ñabardura, herritarrei obraren informazio zuzena ematea eskatzen zen. Azalpen teknikoak, Lantxarte Biziriken proposamenak zergatik baztertzen ziren eta benetako parte hartze prozesu bat abian jartzea. Horren guztiaren ondorioz, kasualitatez, abuztuan hasitako obra bat daukagu Lantxarteko landan. Honengatik guztiagatik EH Bilduk eskatzen du. Obra berehala ustea, alkatetzak emandako abisu legalak ustea ere. Eta behingoz PNV esertzea, auzokidekin eta alderdiekin eta hartutako konpromisoak betetzea.